Egunon eta ongi etorri. Garizumako bidean aurrera goaz. Pasko egun pozgarria eta berritzailea prestatuz. Igande bakoitzak bere erakutzia du gure kristau bizitzan. Eraberritu nahi dugunontzat. Gaur, uraren simboloa izango da errukitzu bide. Gizakiok haze ezinezko egarria du gure bizi indarra. Zorionaren bila gabiltza, ondo edo gaizki, baina zorionaren bila. Gure egarria azeko duen uraren bila. Jakin edo ez, jainkoangan aurkitzen den ur biziaren bila. Jainkoari esker, fede ospakizuna du, Eukaristia. Jainkoak eman digun abestuaz, deikan ekozu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon eta ongi etorri gure Garizumako ibilbidean Paskuari begira, kristau jairik nagusienari begira pozik prestatzen gera, igandero du bere mezua, Garizumako igande bakoitzak. Bere erakutsia, beraz hoxe, prestatu dezagun gure barrua, erakutsi hori edo galdera bezala edo ikasgai bezala jasotzeko. Eta horrela prestatzen gara beti bezala, jaunari gure huts egiten eta gure pekatuen barkamena eskatu ez. Jesus jauna, uraren eta espirituaren bidez, jaiotza berria eman diguzuna. Erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gure barruan bihotz berria sortzeko, Espiritu Santua bidali diguzuna. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, betiereko salbamena ekarri diguzuna. Erruki jauna. Erruki jauna.
erruki dakigula jainko guztiz ona, eta gure pekatua barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara, Amen. egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, on guztien iturria. Garizumako aleginek ipini dizkiguzu, eraberritzeko, eta gure pekatuen sendabide. Begira bihotzonez geure auleria aitortzen dugunoi, eta bizkor gaitzazu zeure errukia handiaz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Exodo liburutik. Egun haietan, herria egarri zen, eta Moisesen kontra marmarkari zen. Zertarako atera gaituzu Egiptotik? Egarri ziltzeko gu eta gure seme-alabak eta gure abereak? Moisesek jaunari hotzegin eta esan zion: zer egin behar dut herri honekin? Harrika emango didate leizter. Jaunak Moisesi: jar zaitez herriaren aurrean, eta eraman itzazu zerorrekin Israelgo zahar batzuk. Hartu eskuan, ibaia jotzeko erabili zenuen makila, eta zoaz. Ni zure aurrean egongo naiz, Oreb mendiko arkaitz gainean. Zuk arkaitza jo, eta ura sortuko da handik, eta edango du herriak. Hala egin zuen Moisesek, Israelgo zaharren aurrean, eta tokiari Masa eta Meriba ezarri zion izena. Israeldarren hango haserreagatik eta han tentatu zutelako jauna esanez. Gure artean aldago jauna, bai, ala ez? Jaunak esana. San Pablo apostoloak erromatarrei. Zenideok, fedearen bidez zuzentasuna iritsi dugun ezkero, pakean gaude jangoikoarekin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berari esker zabaldu zaigu sinismenaren bidez, bizigeran grazia ontarako sarrera. Eta harroturik gabiltza jainko zemen aintzaren itxaropenez. Itxaropenak ez du utzik egiten. Jangoikoaren maitasuna gure bihotzetara isuria bai dago. Hemen eman zaigun Espiritu Santuaren bitartez. Izan ere, oraindik indar gabe geundela,
Kristo bere orduan gaiztoen alde hil zen. Nekez hil daiteke norbait gizon zuzen baten alde, gizon on baten alde. Baliteke norbaitek hil nahi izatea. Baina hontan erakusten du Jaungoikoak guretzat duen maitasuna. Gu pekatariak ginelarik Kristo gure alde hil baitzen. Jaunak esana, Jauna, zutik, entzungo dugu, prestago Ebangelio Santua entzuteko. Aintza Jesus zuri beti abestuaz. Jesus, zuri zuzena gure argi. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus Sikar deritzan Samariako hiri batera joan zen, Jakobek bere seme Joseri emandako zoro ondora, antzegoen Jakoben iturria. Jesus bidean nekatuta iturri ondoan eserita zegoen, eguerdi inguru zen. Samariako emakume bat etorri zen ura ateratzera eta Jesusek honela esan zion. Emaidazu edateko. Eta emakume Samariarrak nola zuk judutar izanik eskatzen didazu edatekoa emakume Samariarra naizen honi. Jesusek erantzun, bazeneki Jaungoikoaren doaia zer den eta emaidazu edateko esanten dizuna nor den, zer horrek eskatuko zenioke eta harek ur bizia emango bizi hori. Gure aita Jakob baino handigoa ote zaituguzu. Harek emana dugu ur zulo hau, eta hemendik edaten zuten harek eta haren seme eta aberek. Jesusek erantzun, urrontatik edaten duena, berriz ere egarritu egiten da, nik ematen diodan uretik edaten duena ordea, ez da gehiago egarrituko sekulan, nik emango diodan ura betiko bizitzaraino darion iturri bihurtuko da harengan. Eta emakumeak, jauna, emaidazu ur hori egarri ez nadin, eta ur bila onera etorri beharrik izan ez dezadan. Ikusten dudanez, profeta zera. Gure gurasoek mendiontan gurtu zuten jainkoa, eta zuek Jerusalenen gurtu behar dela diozue. Jesusek esan zion siniz, esaidazu emakume, badator ordua ez mendiontan, gandik bai dator. Baina badator ordua eta iritsi ere bada, egiazko gurtzaileek aita espirituz eta egiaz gurtuko dutena. Izan ere, aitak horrelako gurtzaileak nahi ditu. Jainkoa espiritua da, eta ura gurtzen dutenek espirituz eta egiaz gurtu behar dute.
Emakumeak orduan, badakit bai Mesias, Kristo deritzana, etortzekoa dela. Ura datorkigunean, arek adieraziko digu guztia. Eta Jesusek, neroni nauzu, zurekin hizketan ari naizen hauxe. Hiri hartako Samariar asko harengan sinisten hasi zen. Samariarrek harengana etorri zirenean, haiekin gelditzeko eskatzen zioten. Tan gelditu zen 2 egun. Eta beraren hitzagatik gero eta gehiago sinistu zuen. Eta emakumeari honela esaten zioten. Orain ez dugu zuk esan dezunagatik sinisten. Geurok entzun esana. Eskerrak zuri jauna. Beraz hori, oroitu dugu, Garizumako ibilbidea egiten ari gera Paskoruntz. Azken batean, zer bilatzen du Eliz osoak eta gu bakoitzak, gure parrokiak ere, ez da. Bara, gure kristau bizitza eraberritua, ez da, eraberritua, hortan gabiltza, eraberritu. Garizuman eta bestelare, gure munduak eskatzen diguna, kristau bizitza eraberritua, ez da. Eta hortarako, hoxe Paskoa, Jesusen garaipenaren iturrian, ez da, hau da benetan munduaren salbatzailea, bukatu da evangelioa. Hori, Jesusen garaipenaren iturrian, berak asetzen du gure barne egarria, izan ere, salbamenaren beharra izan badegu. Garizumako igandeak gizakiontzat, ez bakarrik kristau ontzat, noski, guk erabiltzen dugu kristau hizkuntza, baina kentzen badiogu azal hori azkenean, hoxe da, gizakiontzat, oinarrizko gogoetak eskaintzen dizkigu Garizumak, ez da, o deiak, gure egia bilatzeko oinarrizko egiak, ez da. Hola entzun genuen aurreneko metaforak dira, ez da, basamortua, metafora bat. Basamortuan ez dago ezer, eta ezer ez dagoen tokian antxe aurkitzen du gizakiak bere egia, bakardade hortan, bere egia. Eta hortik hasten da eraberritzea bat, bestela ez dago. Basamortutik, hori izan gendun aurreneko igandea. Bizitzak bere tentaldiak ditu, bere arriskuak, eta horra aurkitzen gera, ezer ez dagoenan, geure buruarekin, geure tentaldiekin, hortxe, ez da. Bigarren, hori ez da nahikoa, metafora hori, ez da nahikoa. Bigarren igandean, mendira igo ginean, Jesusekin batera, Tabor mendira, gizakiak argitasuna behar du, argia ikusi behar du, noragoaz, ez da, Tabor mendia, bizikizun hori, esan gendun, ez da, argiaren bizikizun hori, esperientzi hori, guk esan gendun, guretzat kristau ospakizuna da, Tabor mendi hori otoitza, ez da, jangoikoaren hitza, Jesusekin aurkitzea. Gaur berriz metafora ura da, ura, entzun dugun evangelio luze honetan, ura, urbizia, esango dugu, baina ura da metafora, ezkenean, ez da. Urbila joan zen Samariar emakumea, Jesuseri, betiko bizitzaraino darion ura eskatu zionak, azken batean gu gizakiok dugun egarriaren eta behar dugun uraren metafora da, simboloa da. Gizakiok, denek, mundu honetan jaiotzen diren guztik, ez da, egarria, ura, simboloa da, esan dugun bezala. Zertaz ari da hitz egiten gaurko evangelioa? Ze esaten digu?
Azken batean, gure egarria zein da gizakiona? Pues maitasuna. Eta zorion betearen egarria. Eta betikotasunaren egarria. Behintzet hiru gauza horiek. Eta denok ados egongo ginake horrekin. Denek gizaki guztiek. Gizona izan, emakumezkoa izan, gaztea izan, heldua izan, homosexuala izan, heterosexuala izan, hangoa izan, hemengoa izan, berdin da. Gizaki guztiek degun egarria, maitasunaren egarria da, zorionaren egarria da, eta betikotasunaren egarria da. Hori ados danak ados gaude, ez dago zalantzarik. Baina ja Sokratesek esatezun hori espaldikoa da. Nun aurkitu, hortan ja ez gineke denak ados jarriko. Nun aurkitzen da hori. Hori da asuntua ez da. Eta gaur egungo gizakiok, gure artean behintzat ez da, ez den Afrikako herri pobrenetan da, hor Mediterraneo itxasuan hiltzen diren horietan da, gure artean ez da. Gaur egungo gizakiok, ase ezinezko egarri hori dugu. Israel herriak basamortuan Moisesi esandakoa, ez da, zertarako atera gaituzu Egiptotik. Egarriz hiltzeko gu eta gure seme-alabak eta gure abereak, esperientzia bizikizun hori badegu guk ere, denetik daukagula edo, eta horren beste lan egiten degula, eta horren beste, eta azkenean, azkera bain gustora bizi, ez dugu bain, ez gara hain zoriontsu, ez da, gure gizarte honetan. Esperientzi berdina da, Israel herriak hori esaten du, guk esaten deguna batzutan, ez da. Gizakia askotan, ase ezinezko egarri hori dugu. Horregatik salmoetan ere otoitz ederra esaten da, zure egarriz daukat gogoa, zure irrika zaragia, lur elkor egarri urgabe irudia, horixe da. Ase aldaiteke gure egarri hori, benetan, horixe da galdera, ez da. Jean-Paul Sartre, zane frantziko filosofo bat, adibidez arek, eta arek bezala beste batzuk, esango dut eta gaur egun ere bai. Gizakiaren mugagabeko nahiera hori, goz eta egarri hori, alperrikakoa da. Berak, una pasión inútil, ez daukagu. Horren ordez, horren harira, idolo asko eskaintzen zaizkigu. Samariar emakumearek, 5 senar izan omen zitun, jaunak esaten dionan, zoaz eta ekarri, torri zure senarrekin, ez daukat, ez oain daukazuna ez da zurea, beste 5 izan dituzu. Idoloak dira. Gure gizarteak eskaintzen dizkigun idoloak, ez da. Nun, ez da. Ez dakit. Horren islada da, gazteek, adibidez, gazte batzuk, gazteek asteburua iristen danean daukaten festa eta juerga goz eta egarri hori. Zer da hori? Azkenean, zorion egarria da. Gustatuko zaigu gehiago gutxigo, baina azken batean horixe da. Baina guk helduok ere, ez dakite, zubi bat etortzen danean, edo oporrak ditugunean, aeroportuak gainezka betetzen ditugunean, edo errapideak, zeren bila utza eta honutza, zer da, hoxe da, zorion bila. Gertatzen dana da, Jesusek esaten dio, Samariar emakumeari zuek urrontatik eraten dezute, eta berriz ere garri izango dezute. Epe motzeko zorionak dira edo. Bueno, bate jakin behar du hori. Bizitzan momentu hon asko daude. Ez dugu esango ez, oain, beste sakoneko goz eta egarri hori beste gauz bada. Guk kristau bezala, fededun bezala. San Juan Gurutzekoak esan zuena, esan behar dugu, edo esaten dugu, arek erderaz idatzi zuen,
Oso ondo esan zuen hau, gero Jesusek ere, Samariarri emakumeari esaten diona. Qué bien sé yo la fuente que emana y corre. Qué bien sé yo. Ondo dakit nik non dagon ur biziaren iturria. Jesusek esango digu, nik emango diodan ura, betiko bizitzarainoa darion iturri bihurtuko da harengan. Horregatik esango dio Samariar emakumeari, ni naiz. Eta gaurko igande hontan, esan nahi zeguna da, ni naiz Jesus da. Ase dezaken, Jaungoikoaren espiritua, Jesusengan, ase dezaken gure bizi, zorion, maitasun, egarri hori. Horixe da gaurko igandeak. Pablok bigarren irakurgaian esan du, berari esker zabaldu zaigu sinismenaren bidez bizi geran grazia hortarako sarrera. Beraz, iturri hori Jesus da. Guk aurtengo Garizuman parrokian esaten dugu, ospakizunean dator Jesus gure gana. Gaur ere jarri dugu hori. Ospakizunean dator Jesus gure gana, gure goze eta egarriak asetzera. Eta beraz, Jesusek egin zion lehen doaia Elizari ospakizuna da, eukaristia da. Hori, hain zuzen hortarako. Hor aurkitzen dugu. Hala izan dedila. Zutik jarririk, egin dezagun gure fede aitormena. Eta egin dezagun otoitz, jarri ditzagun Jaungoikoaren aurrean gure beharrak eta eskariak. Eskaera bakoitzari kiriarekin erantzungo diogu. Fededunek Garizumako aleginean eraberritu ditzagula gure barrengo zorion egarri eta jainko bilaketa. Egigun otoitz. Herri guztiek iritsi dezatela, batez ere gerran bizi direnak, beharrezko den pakea eta baretasuna. Egigun otoitz. Zentzuz bilatzeko grazia, helduei
koherentziaren doaina eta atzekabetuta daudenei barne poza. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Jaunak, bihotz berritzeko gogoa gugan zorraraz dezala, Pasko sakramentuak ospatzeko behar bezala presta gaitezen. Egigun otoitz. Kyrie, Kyrie, eleison. Bihar beteko dira 10 urte Francisco Aita Santu aukeratua izan zela. Bihar Artzaionaren katedralean 6etan ospatuko da eskerronezko eukaristi bat. Gu gaur eskerrak ematen diezku Jangoikoari Aita Santu honengatik. Eta beraren alde eskatzen dugu Jangoikoak eman diezaiola, osasuna eta kemena. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Amen. Jaun errukitsua, eskaintza honek iritsi diezagula zure barkamena eskatzen ari gera noi, geure senidei barkatzen jakiteko grazia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nunen bitartez. Berak emakume samariarrari edateko ura eskatu zioneko, sortua zuen harengan sinismenaren doaia.
Eta hain egarri handiz nahi baitzuen jaunak emakume hark sinistea, jainkoaren maitasunaren sua piztu zion bihotzea. Horregatik guk ere eskerrak ematen dizkizugu, eta zure aintza goresten dugu, aingeruekin batean kantatuz. Santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osana, osana, osana zeruko goienetan. Osana, osana, osana zeruko goienetan. Osana, osana, osana zeruko goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saltzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri. Hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzean, zure heriotza dugu aitortzen. Zu jauna etorri Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak. Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zurea dezun Jangoikoaren herri osoarekin. Izan gogoan, jauna, mundu honetatik zeuregana joan zaizkigun Salvador Domenek
bere heriotzaren aurreneko urtemugan. Maria Isabel Aramendi bere bederatzi aurreneko mezan. Lucia Odriozola, Nati Arizmendi, Jaime Andreu, Gloria Uria, Miguel Alberto eta Maria Teresa Sasieta, Koldo Odriozola, Inazita Zubizarreta, Brigida Aldalur, Margarita Aldizuri, Vicenta Larrañaga, Jose Juaristi, emazte Margarita Espel, eta seme alaba Fernando eta Sofia, eta Jose Garate, gure zenideak eta zure zerbitzariak. Heriotzean zure semealekin bat egin ziren ezkero, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Eta hildako gure zenide guztiak arritzazu, zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide eta jarraitzaile izan diran guztiekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, bere erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi, zure izena. Egin bedi zure naia, zeruan bezala, lurrean ere. Kontako ogia, markatu gure zorra, gure zordu nahi, markatzen diegun ezkero, ez gaitzatzu utzi, tentaldian erortzen, baina atera nahi, zazu gaitzetik. atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen, begira zure lizaren sinismenari, munduak duen beharrari, eta ez gure utsegit eta pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, eman munduari pakea, eta elizari batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. eman diezaiogun pakea elkarri.
Ona hemen, Jesus jauna. Ona hemen gizakiok, barru-barruan, daramagun goze eta egarria asetzen duena. Zorionekoak, honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Amen. Egin dezagun otoitz. Gida ezazu jauna, zeure fededunon bihotza,
eta eman errukitzu zeure zerbitzarioi grazia hau. Zuganako eta lagun urkoaganako maitasunean iraunez, zure aginduak oso osorik betetzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. eta igande ona igaro.